Eta gero zegoela ipuntxu idatzi zituen, baina Javi Heredaren semea egon da Binaren Marren, eta esan zioten beste lau ipun, esan zioten ez, aurkitu du informazioa, beste lau liburu itxi zituela idatzita, baina ez daudela publikatuta. Baina ez daukago aztarnariek non egon daitezken liburu horiek eta non ikimogi dara zakiten. Eta gara bestalde, beste momentu batetan, Aita Santik ere aipatzen du, berari asko gustatzen zaiola baserrietatik joatea. Euskal hitzak aurkitzeko. Eta orduan joaten zara eta hizkera nola zela eta hitz berriak bilatzen eta euskera oso maite zuela. Eta baita ez dakit berak edo Linoak Esolok esaten du beraiek, biak Linoak Esolo eta Santi Oendia, euskera munduan sartu ziela Aita Lontzi sartutako ziriari esker. Ze beraiek izan ziren ikasleak Aita Lontzirenak. Da bai idazte ban Euskadi... Bai, gero hori, idazte ban, argian, zeruko argian, Jainbeko Salean, idazten zuen Euskadi, Euskarian, Carmengo ama, Carmengo argia, pila bat idatzen da. Eta non horrendik izaten du oso zaila zela beren artikulo bat ez aurkitzea, eskuartean zeneukan lanen artean egunkaria edo aldizkaria publikatzerakoan.